Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur urriak 18 asteazkena da, eta bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik gurekin Javi Arakama izanen dugu. Javi Arakama Euskara Bideko zuzendari ia berria da, eta gaitu programa aurkeztuko digu, eta bestetik bi hezitzaile artista izanen ditugu hemen, Amaia Lizagoien eta Oian Arana. Mintzolak udazkeneko ekimenak aurkeztuko ditu, eta horren harira, Oiana eta Amaia, hemen egonen dira aurkezten ahostegunak eta ahots baten sormen egonaldiak. Baina, beti bezala, goazen lehenengo betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1922an, BBC-k lehen emisio egin zuen Erresuma Batuan. Urte batzuk geroago, 1929an, Kanadako legeak emakumeak pertsona kontsideratu zituen. Egun berean, baina 1978an, Amerikar Estatu Batuetako Komite Olimpikoak arraza beltzeko bi atleta suspenditu zituen 1978ko Mexikoko Joko Olimpikoen inaugurazioan Black Power saludoa egin zutelakoan. Eta bukatzeko 1997an Guggenheim Museoa inauguratu zuten Bilbon. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Asteazkenean batetik irakurle taldea, emakumeak arraza eta klasea. IPES Fundazioaren eskutik irakurle talde irekian Angela Davisen emakumeak arraza eta klasea liburua izango dute hizpide. Bestetik hitzaldia Euskararen egoera Nafarroan, badago euskarafobiarik, Amaia Nausia eta Amaida Sukuntzaren eskutik. Arratsaldeko 7etan Iruñeko geltokin, sarrera librea. Jarraian hitzaldia musikaren egoera Bera eta Bortzirietan, Joseba Irazoki eta Petxiren eskutik. Arratsaldeko 7:30 Berako Bera Landepan, sarrera librea. Bukatzeko Sakonean itsasoa ikusten da liburuaren aurkezpena. Patxi Zubizarreta Sakonean itsasoa ikusten da liburuaren egileak egingo du aurkezpena. Miguel Angel Elustondok aurkeztuta. Arratsaldeko 7:30 Karrikirin. Ostegunean sexu aniztasuna hirietatik at. Iruki Larroxaren eskutik sexu aniztasuna hirietatik at hitzaldia eta tailerra. LGTBI+ pertsona gehienok hirietatik at sortu gara. Herrietan sortu hazi eta biziraun izan gara. Herrietako dinamika itxiek hirietara erbesteratu gaituzten arte. Azaltzen dute. Halaber, Armairutik plazara dokumentala eta ikastetxeentzako proposamen didaktikoa aurkeztuko dira. Arratsaldeko 6etan Etxarriaren atzeko kulturretxean. Ostiralean batetik ez dokiru akustikoan. Mikel Martinezek eta Patxo Telleriak osatutako bikote artistikoak ez dokiru ikuskizunaren bertsio akustikoa eskainiko du Txantreako Saletarren antzokian. Emanaldia arratsaldeko 8etan izango da eta sarrerak 6 euroren truke eskuratu daitezke. Bestetik Basotik itsasora dantza ikuskizuna eskainiko dute SCNO-bik eta dantzazek. Sorkuntza koreografikoa eta zinema uztartzen dituzte formatu berritzaile batean. Saio berean, ikusentzunezko emanaldi batez gozatzeko aukera eta dantza ikuskizun baten antzezpena. Antsoaingo antzokian eskainiko dute arratsaldeko 7:30 6 euroan. Larun batean batetik hitzaldia, gazteak eta herri ekimenak mugaren bi aldeetan. Baztango gaztetxea eta Baigorriko Basa Haizea elkarteko kideen eskutik. Goizeko 11:30 Elizondoko Amnestia elkartean, sarrera librea. Bestetik berrerabiltzearen artea. Urriaren 21ean arratsaldeko 5 eta 8 bitarte berrerabiltzearen artea tailerra egingo dute biltokin. Jarraian NBT 23 final laurdena Leitzan. Leitzako herri aretoan egingo dute Nafarrako bertsolari txapelketa final laurdena, arratsaldeko 5:00. Amaituz tailerra aurrendako sormengunea. Bali berdea, terrapiun txipiak, Sandu Zelaiko Zibiboxen arratsaldeko 5:30 7:00. 6 eta 11 urte duten aurrentzat, 2 eurotan. Haur eta familiendako antzerkia, Untxia eta Koiotearen abenturak. Iturramako Zibiboxean arratsaldeko 6:30. 3 euro aurrez izena eman da. Igandean, aste amaitzeko mendi irteera, Kareharria Nafarroan. Mendi irteera antolatu du Biltokik Urbasara.
Kareharria Nafarroan ezagutzeko ibilaldia egingo dute urriaren 22an igandean, goizeko 8:00 3:00. Ikus dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Volkswagen Nafarroak itxi egin du hitzarmen kolektiboaren aurreakordioa UGT eta Comisiones Obreras sindikatuekin. Enpresak atzoko bileran proposatu zuen mutualitateak eskudeatzea Baja Komunak 2024ean. 400 pertsonako soberakina absentismoa murriztuko duten irteera pizgarriekin egingo da. Litekena da dokumentua gaur formalizatzea. 2024 eta 2026 arteko soldata igoerak egongo dira KPI-aren arabera. Argazki nagusian gizon batek biktimetako bat leku aldatu du Rafajeko eraikinen aurkako isla erdaraireko eraso baten ondoren. Titularrean, Israelek Gazako ospitale batean egindako sarraskia. Hildakoak 500 baino gehiago izango ziren, 2000 pertsona babestin ziren leku batean. ANPek genozidioaz hitz egin du eta Hamasek fronte guztietan ekintza iragarri du. Bean, 276 kilo marihuana zeramatzan kamioi bat lapurtu dute Mugirotik gertu. Tipoak polizia balira bezala gertu ziren. Murtziatik Dublinera zijoan tailerraren merkantziaz jabetu ziren 5 gizonak Martzilan atxilotu zituzten. Eskuinean batetik UPNek Sanguesakaleko aparkalekua onartzeko galdeketa bideratua prestatu du. Bestetik Nafarroan 72.103 pertsona bizi dira pobreziaren muga bertan bera utzita. Bukatzeko, Saraik bularreko minbiziaren itxaron zerrendetarako konponbideak eskatzen ditu. Diario de Navarrako titularrean, itxaron zerrendek bularreko minbizia duten nafarrak osasun pribatura jotzera behartzen dituzte. Urtero 410 kasu berri diagnostikatzen dira Foru Erkidegoan. Saraik salatu du berrikuspenak arazo kronikoa direla. Eskuinean, Renolitek 18 milioi inbertitzen ditu eta 35 lanpostu sortzen ditu Bilatortan. Taldeak ekoizpen lerro berri bat bultzatzen du eta 174 lanpostuak egonkortuko ditu. Argazki nagusian argazkia eta familia atzo Iruñeko planetarioan egindako ekitaldian. Afamerrek bere errekonozimenduak eman zizkian kolektibo eta emakumeei, lehen lerroan. Titularrean, landa inguruneko emakumeak eta saridunak. Landa inguruneko familien eta emakumeen elkarteak 2500 bazkide ditu Nafarroako 26 herritan. Bukatzeko bean 100 hildako Gazako ospitale baten aurkako erasoan. Bidenek Tel Aviv bisitatu baino ordu batzuk lehenago gertatutako sarraskiari buruzko salaketak Israelen eta Hamasen artean. Garako titular nagusian, EAEko auzitegi nagusiak balio gabetu egin du euskararen erabilera lehenesten duen dekretuaren zati bat. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia auzitegi nagusiak Voxen errekurtso bat onartu du eta indarrik gabe utzi ditu euskararen erabilerari lehentasuna ematen dion dekretuaren elementuak. Kontseiluak EH Bilduk eta Lakuako gobernuko bozeramaileak 30 egun dituzte helegite aurkezteko eraso judizial berri hori kritikatu dute. Beheko berrietan batetik Asensiok zalantzan jartzen du ikertzen ari direla. Bestetik osoko zuzenketen aurka bozkatuko du EH Bilduk. Argazki nagusian Israelgo sarraskia Gazako ospitale batean. Berrian titular nagusian udaletan ezin dela euskara lehenetsi ebatzi du EAEko auzitegi nagusiak. Epaileek bertan bera utzi dituzte Euskal Autonomia Erkidegoko udale euskararen alorrean garatzen duen dekretuaren artikulu batzuk. Hizkuntza politikarako ahalmena mugatzen die udalei. Argazki nagusian Gaza hiriko Al-Ali ospitalea atzo erasoa jasan berritan. Titularrean Israelek 100 lagun hil ditu Gazako ospitale bat bombardatuta. Ezkerreko berrietan batetik EH Bilduk hezkuntza legearen osoko zuzenketak baztertuko ditu. Koalizioak zuzenketa partzialak hobetsiko ditu Eusko Legebiltzarreko biharko bozketan, eztabaidan aukera emateko. Bestetik, Asensiok zalantzan jarri du ikerketapean den erraustegi hondakinen aferan. Bukatzeko Volkswagenek lan itunaren akordioa ixtear du Comisiones Obrerarekin eta UGTrekin. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko berri nagusian,
UPNek auzo galdeketa bideratua egin du Gurutzeko plazaren parkinaren inguruan. Galdeketan eginen den galderari 4 erantzun posibletatik 3 baiezkoa dakarte eta soilik batek ezetz erantzuten dio proiektuari. Kristine Barrolak azaroan egin nahi du auzo galdeketa Iruñeko zabalgunean eta atzo aurkeztu zituen galderak. Oposizioari ekarpenak edo zuzentzeko aukerarik eman gabe aurrera jarraitu du UPNeko gobernu taldeak. Beste berrian, Garbiñe Bueno, EH Bildukoa, UPNek galdeketa trampa bat planteatu du zabalgunerako. Euskal Herria Bilduk UPNren kudeaketa eta gobernatzeko modua ikusi du Kristine Barrolak Zango Zakarrikako parkinaren inguruan egin nahi duen galdeketan. Galderak baiezkora zuzenduta dituen galdeketa trampa da, esan du Euskal Herria Irratian Garbiñe Bueno zinegotziak. Amaitzeko Nieves Biurrarena, Sarai elkarteko kidea, ziurgabetasunak beldurra eta urduria eragiten duigu eta horrela ezin da bizi. Saraik neurriak eskatu ditu bularreko minbiziaren itxaron zerrendak arintzeko eta arreta integrala mantentzeko. Urriaren 29an urteroko elkartasun lasterketa egingo dute. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Javi Arakama daukagu gurekin, Euskara Bideko zuzendaria, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Mila esker. Urriaren 2an abiatu zenuten kanpaina batekin, programa edo plataforma batekin, gaitu programa deitzen dana. Konta iguzu pixkat honen sorrera, nondik datorren? Mundu mailan existitzen da Common Voice izeneko iniziatiba, ekimena, eta hor gehien bat hizkuntza gutxituak daude sartuta, eta asmoa da makinei hizkuntza horiek irakastea etorkizun hurbilean aukeran makina hauek ulertu ahal izateko eta aplikatu ahal izateko gure hizkuntzak haien funtzionamendu normalean. Eta guk hemen Euskal Herrian ikusi genuen euskarak hor egon behar zuela eta elkartu ginen Eusko Jaurlaritza, iparraldeko euskararen erakunde publikoa eta Nafarroako gobernua eta hiruko itunaren ekimenaren baitan bultzatu genuen gure presentzia Common Voice izeneko kontu honetan. Eta noiz hasi zen guzti honekin? Duela hilabete desente hasi zen ja, onartu behar dugu herrialde batzutan nahiko aurreratuta doazela, adibidez, katalanek ja guk alako 15-20 grabatuta zeukaten guk aurkezpen publiko hau egin genuenean, baina gure kasuan kostatu zaigu bereziki martxan jartzea zailtasun administratiboengatik. Kontuen hartu behar dugu 3 administrazio ezberdin osatzen ditugula, 3 entitate hauek, 2 herrialde ezberdinetan. Orduan, beti kostatzen zaigu pixkatxo bat prozedura administratiboa kasu hauetan. Eta zergatik izen hau gaitu izena? Erreferentzia egiten dio herritarren parte hartzeari, herritarren jarrerari, ez? Guk hasieratik kasu honetan hitz egin dugu auzolanez, ez? Eta uste dut auzolanaren ideiaren atzean ere, norbanak gaitzea eta enpoderatzea esaten den moduan, ez? Eta hortik doa, ze proiektu hau egia da, instituzioak bultzatu dugu gehien bat, baina herritarrek egin behar dute. Ezinezkoa da instituzio bakar batek handia izan da ere, oso handia izan da ere, ezinezkoa da biltzea milaka ahots, hori ez, grabatzeko edo makinei esateko, irakasteko guk egin nahi duguna. Ze helburu ditu gaitu programa honek? Gehien bat makinei euskaraz egiten irakastea. Gaur egun, nahi baldin badugu distantzian adibidez, etxeko edozein gailu, garbigailu, edozein gailu jarri, edo nahi badugu mobilarekin hitz egin, edo telebistarekin, edo kotxeko GPS-arekin, domotikarako,
ez dakit, ez, erantzun gailuen bitartez ere, nahi baldin badugu kontaktatu enpresa batekin, eta bar, bueno, gero eta gehiagotan makinek erantzuten digute, eta makinen bitartez egin behar dugu. Eta zoritxarrez, gaur egun euskararen presentzia, plataforma edo gailu horietan oso txikia da, oso murritza da, eta askotan euskaldunok jo behar dugu gaztelaniera edo frantsesera, ez? Eta gure asmoa da euskaldunok aukera edukitzea, gero eta gehiagotan, bueno, pues, euskaraz egin ahal izateko makinekin ere bai. Nola funtzionatzen du programak? Non sartu behar gara, nola egin behar dugu? Bai, gaitu.eus helbidea dago irekia, sartu behar dugu helbide horretan, eta bi aukera edukiko ditugu, aurkezpen txiki bat aurkituko dugu, eta gero bi aukera ditugu. Alde batetik gure ahotsa grabatu ahal dugu, hor hasierako sarrera horretan, bueno, gomendatzen da 30-etik gorako esaldi grabatzea, egin dezakegu nahi duguna, 5, 100, ez dakit, ez? Entretenigarria da, egia esan da, ez da astuna egiten, nik probatu dut behin baino gehiagotan, eta ez da astuna egiten. Eta orduan, bueno, esaldi batzuk agertuko zaizkigu, esaldi asko daude, eskegita, 100.000 esaldi inguru euskaraz, eta, bueno, normaltasunez, ahoskera pixka bat landuz, baina gogoratu nahi dut, ez dela azterketa bat, gero egunerokoan normaltasunez erabiliko dugu, kotxean goatzela, eduki dezakegu bidaiden zarata edo musika eta hitz egiten diogu makinari, edo kalean goatzela, edo lanetik pizten dugunean berogailuan nahi baldin badugu eta aukera baldin badukagu oraindik hau garatzen ari da, baina gero eta gehiago daukagu gure etxeetan, ez? Orduan, baldintza normaletan, grabatu behar ditugu esaldiak, ez da azterketa bat, baina pixka bat bai dela azterketa bat, gezurretan nabil pixka bat. Zeren, gero, bigarren aukera da, balekoa eman ala ez, beste batzuk, edo guk geuk, grabatutako esaldiak. Hau da, bigarren aukeraren bitartez, entzungo ditugu beste grabatutako esaldiak, eta esan ahal izanen dugu ea ongi ahoskatuta dauden ala ez. Eta, bai edo ez, oso simplea. Eta ezezkoa ematen badiogu esaldi hori momentuan desagertuko da edo nola? Ezezko batekin ez, baina portzentai, esanguratsu bat jasotzen baldin badu, bai. Hor badakit subjetibotasunean mugitu algarela, eta gure asmo garrantzitsuenetariko bat da ordezkadatzea Euskal Herrian dauden euskalki guztiak adibidez, eta badakigu azentu ezberdina daudela, ez bakarrik iparralden edo hegoalden adibidez, mendebaldean edo ekialdean ere bai, eta ez dela berdina ahoskatzen, TZ edo Z, Bizkaian edo hemen adibidez, hori guztia kontuan hartuta, malgutasunez jokatuz, baina egia da, badaudela akats batzuk, nahiko larriak direnak, eta kakotxartean, ez dakit salagarriak den hitza, baina bai, komeni dena aipatzea, ez? Zer nolako esaldiak aurkitu ditzazkegu? Denetari dago, badaude esaldi batzuk oso sinpleak direnak, eta 4, 5, 6 hitzekoak, eta badaude beste esaldi batzuk, niri bentsat gertatu zait, fundamentuz irakurtzeko esanahia pare bat aldiz irakurri behar direnak. Asmoa da, benetan ordezkatzea gure hizkuntzaren aniztasuna, zentzu guztietan, ez? Ez bakarrik soinuari edo doinuari edo azentuei begira, baizik eta ere, esaldi luzeagoak ezberdin ahoskatzen ditugu, ez? Eta makina batekin hitz egiten dugunean, batzutan bai edo ez esan beharko dugu, baina beste batzutan esaldi luzeagoak esan edo entzun beharko ditugu. Eta esaldi horiek grabatzearakoan behin grabatu dezakegu edo errepikatu dezakegu? Errepikatu daiteke, bai. Niri gertatu zait, hastea eta trabatzea. Hori da, gertatu daiteke. Bai, orokorrean, ni ere ibili naiz pixkat entzuten ez, beste pertsona batzuk grabatutako esaldiak, eta oso serio jartzen gara, oso serio egiten ari gara. Irakasle moduan, ez? Bai, pixkat, irakasten ari gara, eta ez dakit irakasle edo ikasle, badirudi batzutan azterketa batean gaudela oso solemne esango nuke jartzen garela, normala da, baina nik kenduko nioke pixka solemnitate puntu bat, eta gonbitea luzatuko nuke sartzeko, probatzeko, ahoskatzeko fundamentuz, baina
baina kontuan hartu behar dugu, gure artean ere maila ezberdinak daudela, ez? Eta pertsona batzuk ikasten ari dira, eta ikasten ari diren pertsona horiek ere, eskubidea daukate makinekin euskaraz harremantzeko eta euskatzeko modu batez edo bestez. Ez dakit, aniztasun hori islatzea garrantzitsua da guretzat. Askok egiten dugun galdera da zer egin dezakegu ero datu horiekin? Erabili edo nork erabil dezake? Bai, banku publiko batean gordeko dira eta banku horretara joan ahal izanen dira gehien bat enpresak joanen dira, haiek erakutsi dute interes gehien, baina partikularrek ere badituzte haien proiektuak, helburu enpresarial batekin, baina joanen dira eta esaldi horiek hartuko dituzte, haien makinei, niri eskapatzen zaizkidan sistema ezberdinen bitartez, erakusteko eta haien makinetan sartzeko, implantatzeko euskara. Banko publikoa izatea garrantzitsua da guretzat. Jendeak ez ordaindu behar izatea, baizik eta hortaz ere auzolanaren ideia. Auzolan moduan eskaintzen dugu gure denbora eta gure gogoa grabatzeko, eta eskaintzen diegu aukera eragile hauei, ez bakarrik enpresei, badaude ere fundazioak eta bar, interesa daukatenak. Azkenean, zerbitzu bat eskaintzea ari gara. Ezagutzen duzu da kasuren bat non esaldi horiek erabili diren? Ez, oraindik gaude banku hori elikatzeko prozesuan. Bai, kanpainak iraungo du abenduaren 3 arte, gero irekita egonen da oraindik portala eta sartu ahal izanen da eta grabatu, baina gehien bat nahi dugu modu potolo batez nolabait jasotzen jarraitu abendura arte, eta gero ja banku hori, banku horretan dagoena, jarriko da enpresa edo fundazio edo partikular horien eskuetan, beti ere baldintza batzuekin, aurrekoan ere galdetzen zidaten, zea edo nork arditzakeen ahots horiek eta zeo zer egin, baimenik gabe egingo luke eta erabilera maltzurra eginez gero, hori ere penalizatuta dago, zigortuta dago. Zenbat datu dituzue jada euskararen erabileraren inguruan? Kanpaina abiatu zenetik, nik ez daukat datu berririk, badakit hasi baino lehen, 150 bat ordu bagenituela, pasaden astean hitz egin nuen arduradunen batekin, eta esan zidan oso ongi zijoala, eta ari ginela desente gainditzen, baina momentu honetan ez naiz ausartzen. Eginen dugu errepasoa, kanpaina amaitzen denean, eta zifra guztiak emanen ditugu, baina momentu honetan informazio aktualizaturik ez daukat. Jendeak badaki honen inguruan publizitate nahikorik egin duzue? Saiatzen ari gara, egia esan da, komunikabide ezberdinen bitartez ari gara iragartzen hau, nik entzun izan dut eta ikusi izan dut behintzat plataforma eta komunikabide ezberdinetan, eta horrez gain, gure asmoa da hurbiltzea, programa jendearen gana adibidez pasaden astean Iruñeko Baluarte jauregian sarean euskaraz ekimena bultzatu zen, ara 1000 gazte inguru joan ziren digitalizazioaren inguruan eta ikastera dena euskaraz, eta jarri genuen stand bat, eta gazteak joan zitezken eta probatu pixka bat, eta 2 egunetan hurbildu nintzen, eta beti ikusten zen gazteren bat hor probatuz, taldeka normalean, joku baten moduan, baina ari gara bultzatzen saiatzen, herrietara hurbilduko gara, teknikarien bitartez, erakunde ezberdinen bitartez, eta nik uste dut iritsiko dela euskaldunen gana. Ze helburu dituzue datuei begira, hau da? Iritsi nahi gara 1000 minutura edo 1000 ordutara. Finkatu duzue helbururen bat? Egia esan da, lehenengo aldia izanik, gure referentzia bakarra da, kanpaina gehiegirik egin gabe, 150 ordu ditugula grabatuta. Normalean, esan digutena da, hau biderkatu behar dela, ze ahalik eta esaldi eta ordu gehien behar ditugu, nahi baldin badugu behintzat, gero kalitatezko ahotsak entzun.
adibidez gaituren aurkezpenean edo sarean euskarazen aurkezpenean eta aurkezpeneko bideoan adimen artifizialaren bitartez grabatutako irudiak eta ahotsak ikusi eta entzun ahal izan genituen eta nahiko kalitate handikoak ziren. Baina aldi berean, esaten ziguten, asko hobetu dezakegu, nik referentzia ez daukat, ingelesarekin konparatuta adibidez, baina, esaten dutenagatik, alik eta ordu gehien, orduan eta emaitza hobea izango da, eta sinesgarriagoa, eta atseginagoa ziudazki gero, hurrengo egunean erabiltzailearentzat. Behin datu horiek bilduta eta lortuta, zein da hurrengo pausoa? Zer eginen duzue? Bai, ari gara mugitzen ja interesa eduki dezaketen enpresen artean, fundazioen artean, haiek hurrengo egunean erabiltzen hasteko informazio hau, ordu hauek. Orduak grabatuta edukitzeak ez luke inolako zentzurik izango, hurrengo egunean datu horiek erabiliko ez balira, ez? Eta bai, kontaktuan gaude horretara dedikatzen diren eragileekin, ez dira hainbeste, zoritxarrez, baina kontaktuan gaude haiekin, haiek martxan jarria izateko haien ikerketa sistemak eta haien prozesuak. Zorionez ez gara ezer asmatzen ari kakotxartean hau egin delako hizkuntza potenteetan, ingelesez, gaztelaniaz, alemanieraz, hau eginda orduan, base ongi hornitu bat behar dugu, gero fundamentuz elikatu ahal izateko sistemak. Aipatu zu kanpaina abenduaren 3an amaituko dela, ze arrazoigatik? Euskararen nazioarteko eguna da eta iruditu zitzaigun simbolikoki polita eta garrantzitsua izanen zela egun horretan amaitzea. 2 hilabeteko iraupena izateak bermea ematen digu, gai izanen garela jendearen gana iristeko eta behar helburuak kakotxartean bete ahal izateko eta simbolikoki guretzat garrantzitsua da abenduaren 3ko data. Euskararen nazioarteko egunaren harira zerbait prestatzen ari zarete? Bai, Gora Fest izeneko jaialdi bat ari gara prestatzen. Jaialdi honek 50 ikuskizun inguru eramanen ditu Nafarroako herri ezberdinetara, gehien bat herri txikietara eta horietako asko erkidegoko beko edo hegoaldean kokaturiko herriak dira. Normalean urtean zehar euskarazko jarduerak edo ikuskizunak ikustea zailagoa den leku horietara iritsi nahi dugu. Ez bakarrik, baina gehien bat hortan zentratu gara. Eta gero, nola ez, instituzionalki ere, mezuak prestatzen ari gara, eta baina hau da, esaten dudan moduan, modu instituzional batez, gehien bat. Nola jasaten ari zara kargu berri hau, Euskara Bideko zuzendari kargua? Oso hilabete perdi polita izaten ari da, oso intentsoa, egia esan da, gelditu gabe nabil batetik bestera, eta 1000 bilera, eta gauza asko ikasteko, irakurtzeko, entzuteko, baina ilusio handiz, egia esan da, eta oso gogotsu eta oso gustora. Oso talde polita aurkitu dut Euskara Bidean, oso inplikatuta dagoen jendea daukat inguruan, eta horrek benetan asko animatzen du, eta indartu egiten du ilusio eta gogo hori. Javi, plazer bat izan da zu hemen izatea, espero ezagun berriro hemen zu izatea, eta plazer bat, eta hurrengo batera arte. Berdin, nahi duzen erarte. Mila esker. Gaurko eta biharko eguraldia entzun dezagun orain. Asteazkenean hodeitza aldakorra izango da. Goizean hego-mendebaldeko haizea baretzen joango da eta eguerditik aurrera aldakor geratuko da kostaldean. Goizean eta gauean hodeitsu samar egongo da, baina eguerdi partean eta arratsaldean ostarte zabalak agertuko dira. Goizean tantaren bat edo beste bat bota lezake, batez ere haizeak indarra galtzen duenean, eta arratsaldean ziurrenik ateri egongo da. Temperaturak koska bat egingo du behera, baina epel mantenduko da. Ostegunean hego-haizeak ufadaka gogor joko du,
Ego mendebaldekoa izango da, bolada gogorrekin eta oso gogorrekin, batez ere egunaren lehen partean. Horri esker, temperatura apur bat jeitxiarren, epela izaten jarraituko du kantauri surialdean. Zeruan hodei ugari ikusiko dugu, batez ere arratsaldean eta gauean. Orduan, fronte aktibo batek euri ugari utziko du ia Euskal Herriko bazer guztietan. Goizean, euri egin dezake zenbait lekutan, baina gutxi eta tarteka. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan bi hezitzaile artista ditu gurekin, Oian Ara eta Amaia Lizagoien, ongi etorri neskak. Eskerrik asko. Kaixo, eskerrik asko. Mintzolanaren udazkeneko ekimenak aurkeztera etorri zarete, ongi ez banago, bai ez? Bai, hori da. Ostegunak eta ahots baten sormen egonaldia, ez? Konta iguzue pixka eta hasiera baten eginen dugu ostegunen inguruan, zergatik izen hau? Bueno, asteko ostegunetan ospatuko delako ekitaldi hau, 3 ostegunetan arituko gara artistekin eta sormenarekin elkarlanean, eta ahozkotasunari eman nahi diogulako garrantzia, ez? Hori izango da errango dugu abiapuntu edo erdigune, eta orduan hitz-joku bat egin genuen ahozkotasuna eta ostegunen arteko loturarekin. Eta, Aipatu dituzu ahots baten eta ostegunak ahots baten da nolabait esateko ostegunaken aurrekaria edo orduan, pixka bat manten zedin logika hori edo eta lotuta egon zitezen bi ekimenak, horregatik dago izen hori ere aukeratuta. eta ostegunak ez da lehenengo urtea ospatzen duzutena, ez? Ez, lehenengo edizioa 2019an izan zen, Donostian egin zen, ordutik Donostian egiten jarraitu zen, iaz Gasteizen egin zen lehenengoz, eta urten Iruñera ekarri dugu. Bai. Ni lehenengo edizio hartan joan nintzen hartzaile gisa, ni unibertsitateko lehenengo mailan nengoen eta unibertsitatera etorri ziren, eta animatu nintzen, eta ordutik edizio guztietan parte hartu dut, iazkoan izan ezik, eta urten beste aldea tokatu. Zertan datza ostegun hori? Ze helburu ditu? Asteko hainbat disiplina elkartzea, eta erran dezakegu euskal kultura dauzkan hainbat disiplinetako pertsonekin lan egin ahal izatea. Azkenean ezagutarazten ditugu idazleak eta idazketaren bueltan ibiltzen direnak izan daitezkelako ere itzultzaileak edo argitaletxeko langileak, editoreak, hor badago mundu oso bat, ez? Bertzalde batetik ere iduritzen zaigu garrantzitsua bertsolaritzari ere espazio bat ematea eta ahozkotasunarekin gauden hontan edo gabiltzan hontan kantugintza ere bai, kontalaritza, antzerkia, hauei espazio bat ematea eta gune bat ez bakarrik antzerkia edo aipatu ditudan beste edozein disiplina ikusteko, entzuteko, gozatzeko, baizik eta ere bertako artistekin hartu emanean egoteko eta ere gure barreneko sortzaileari espazio bat emateko garatzeko, ariketak egiteko eta konpartitzeko bertze kulturzale batzukin, ez? Eta euskaltzale batzukin. Orduan, nik uste dut, hainbertze gauza biltzen dituela ekimen honek eta biltzen dituela hainbat ertz. Eta nori zuzenduta legoke ekimen hau? Ostegunak, batez ere da unibertsitateko ikasleentzat luzatzen da proposamena edo, 18 urtetik 22 urte bitarteko gazteentzat, baina garbi utzi nahi dugu ez dela derrigorrez unibertsitateko ikaslea izan behar, 17 urte bat badituzu edo 23 edo 25 edo 16 eta parte hartu nahi duzu ateak zabalik egongo direla, jarri behar da beti ez, adin zera bat eta baina ez gara inondik ere zurrunak izango horrekin, orduan guk gonbidatzen dugu sorkuntzarekin interesa duen jendea nahi dugulako etortzea, eta gero euskara zitzen nahi duena, euskaraz konpartitu nahi duena, eta euskarazko sorkuntza interesatzen zaiona. Adinaren etzen gu bereziki inporta, baina jarri behar genuen zerbait eta... Zer eginen duzue, konta eguzue pixkat egitaraua? Erran bezala 3 ortzegunez elkartuko gara, normalean 4 ortzegun izaten dira, baina justu
greba orokorra tokatzen da, eta iduritzen zaigu oso garrantzitsua greba hortan mundu guztiak parte hartzea, orduan erabaki genuen egun hortan ez genuela segituko eta aurreko ostegunean bukatuko genula, baina egonen gara azaroko 9, 16 eta 23an, Euskaltzaindiak daukan espazio batean, konkretuki jakin nahi balin baduzu helbidea eta kalea zein den, Euskaltzaindiako webgunean egiterakoan zuek izendatzerako orduan zehaztuta gertuko da, baina bueno. Euskaltzaindiaren Nafarroako ordezkaritzan Olibeto Kondea 2. Hori da. Dagoeneko badu, geltoki ondoan dagoen espazioa da. Eta orduan, hori hortzegun bakotxean eginen duguna da, ezagutuko ditugu artista batzuk, disiplina ezberdinetakoak. Lehenengoan adibidez Garazi Arrula egonen da, bera idazlea da, editorea da, itzultzailea da, eta txalapartan lan egiten dut, nik uste dut oso ongi ezagutzen duela euskal panorama literaturari dagokionez, eta ondotik bigarren ostegunean Goxuan salsa taldea edukiko dugu. Nafarrak dira uste dute musika oso interesgarri, oso proposamen interesgarria ekarri digutela euskaraz eta dantzatzeko eta gozatzeko. Eta horriko dira gonbidatu hauek, eta azkenek edukiko dugu azkeneko egunean aukera Sustraiko Lina eta Ainhoa Larretxearekin egoteko, bertso mundutik datoz hauek, ekarri dugu bertsolari bat eta gai jartzaile bat, iduritzen zaigulako importantea dela ez bakarrik ematea bertsolaritzaren barnean bertsolariari protagonismoa, baizik eta gai jartzaileari ere bai, ez da hoiana? Bai, hori da, interesatzen zitzaigun, bertsolarien jarduna ezagutaraztea, bai, baina gero bertsolaritzak azkenean ekosistema osoa behar du bizirauteko ez, behar ditu zaleak, behar ditu jartzaileak, txapelketa garaian epaileak inkluso ez. Eta orduan, iruditzen zitzaigun gai jartzailearen figura oso importantea dela eta aldarrikatu beharreko figura bat oso hitzalean gelditzen delako eta ez ditugulako oro har ezagutzen gai jartzaileak, ez. Eta orduan, aprobetxatuta ni eta baita Aner Peritz beste kidetako bat ere bertxotan aritzen garela, iruditzen zitzaigun guk eskain genezakela bertso saio bat bertsolari bakarrarekin, gu biok geundelako eta Ainhoaren gai jartzailearen ikuspegia oso interesgarria iruditzen zitzaigun, garrantzitsuago iruditzen zitzaigun hori beste bertsolari bat ekartzea baino gu, konparatu gabe gu Sustrairekin, baina gu horregon da. Bai, azkenean niretako ere ahostegunak baduen zerbait da, ezitzaile edo bidelagun gabiltzanok ere heldu garela kulturaren mundutik, artearen mundutik eta Euskal Herrian lan egiten dugula, ez? Orduan adibidez ahostegunetan aukera edukiko dute etortzen direnak edo hurbiltzen direnak adibide bat jartzearren ere bai gonbidatuak ekartzen ez dituzten disiplinak ukitzeko ariketen bitartez, izan daiteken antzerkia, kontalaritza, gure bitartez, ez? Azkenean hori ere garrantzitsua iduritzen zaigu, guk ere bai eskinalizatea haiei baliabideak, haien sormena garatzeko, erekitzeko eta gero nahi duten lekura joan alizateko, ez? Izan daitezke ere bai erraminta batzuk edo atetxo batzuk interesgarriak izan daitezkena. Hori galdetu behar nizuenea, zer nolako metodologia erabiliko ez duten ez hitzaile moduan baliabide horiek emateko, ez? Teorikoa izango da, gehiago praktikoa? Ez, egonen da elkarrizketa txiki bat gonbidatuari, ondotik egingo ditugu ariketa batzuk sortzeko, bakoitzak nahi duenetik eta nahi duen arte, eta nahi duenak hastia balin badago konpartitzeko ere espazioa edukiko du, ze hori ere interesgarria da, ez? Edukitzea gazteek espazio bat, haunitzetan hori egiten ditugu etxean lan pila bat, baina gero ez dugu zeinekin konpartitu da, orduan hori ere izan daiteke espazio bat nahi duenaren dako. Eta ondotik edukiko dugu aukera artistaren lana ezagutzeko, ez? Eta hurbiletik ikusteko zertan dabilen eta lagin txiki bat emango digu. Orduan uste dut, divertigarri izanen dela, jostaria izanen dela, eta gure helburua ez da joan eta hitzaldi grandilokuente bat ematea, baizik eta gozamena, euskaraz eta euskaratik gozatzea, euskara ekartzea eta kultura ekartzea Iruñera, pixkat hori da mugitu nahi duguna. Eta gero, azkenean metodologia baldintzatzen du datorren gonbidatuak ere bai, ez? Orduan, gonbidatuen arabera, hainbat modutara funtzionatuko dugu, ez? Garazi Arrularen kasuan berak tailer bat eskainiko du, bere jarduna
ezagut dezagun, Goxoan salsako kidek kontzertu txiki bat edo erakustaldi txiki bat eskainiko dute, gero bertsolaria datozenean bertso puteo bat egingo dugu, Iruñeko Aldezarrean barna, orduan, bueno, artista bakoitzak edo sortzaile bakoitzak ematen dizkigun baliabidetatik abiatuta. Baina bai, ez dugu inundik ere zer teorikorik eman nahi, inork kuadernoak behar nahi badu apunteak hartzeko, ondo, baina, bueno, apunteak praktikotasunetik ere hartu daitezke apunteak eta niretzat behintzat horiek dira interesgarriena. Nola egin duzu horrelako zerbait antolatzeko? Zenbat pertsona zaudete honen atzean? Gu laurok. 4 pertsona gara, Itziarte Etxea, bera musikaria, Tale Zakarra, Aner Peritz, filologoa eta sortzailea. Oraindik ez da filologoa izango da, espero ezaguna. Ez sortzailea eta bertso munduan bertsolaria bada Aner, bertzak bertze. Zarauztarra bera. Gero Oiana Eskoriatzatik dator eta idazlea dugu, antropologoa eta bertsolaria ere bai, bertzak bertze. Bai. Eta... Gero Amaia Elizagoien, Oronozkoa ez, izatez? Bai. Eta, nik ezagutu nuenean bertso munduan zebilen, eta orain gehiago aritzen da, kaso, kontalaritzan eta antzerkian ere bai, apur bat, kontalari ezaguna ez, akaso, Kalerrian barra. Hoixen. Eta izena emateko non eman behar dute izena, zenbateko pertsona kopurua dago limitean? Ez duzu ezurrik errango, pertsona kopuruarena ez dugu oso argi. Euskaltzaindiaren webgunean emango da izena, hori bai. Formulario bat bete alitzateko, ez dugu uste problema izango denik jende gehiegi apuntatzea, espero dugu baietz, baina ez dugu uste inor kanpoan geldituko denik, behintzat ahostegunen kasuan, ahots baten beste kontu bada, zela terpetxe bat dago, lo egiteko leku eta tal. Baina ahostegunetan ez dugu horre ikusten arazorik egonen denik. Ojala, egongo balitz. Hori da. Azaroak 6 arte egonen da matrikulatzeko aukera, eta alik eta eskerren matrikulatuz gero hobekik doainik da, baina guk ere bai antolatzeko jakiteko zenbat egonen diren, eta hortxe. Bestalde, aipatu duzu, ahots baten sormen egonaldi bat egonen dela, ez? Konta iguzue pixkat. Ahots baten sormen egonaldia ez gaude ziur lehenengo edizioa 2015an edo 2016an egin zen. Nik esango nuke 2016an izan zela, baina nago guztiz seguro. Eta horre egiten duguna da, ahostegunetan egiten dena, baina ja modu zabalagoan. Elkartzen gara 5 egunez aterpetxe baten, eta gonbidatuak bertara etortzen dira. Aurten izango da, abenduaren 26tik 30 bitarte, Beizaman Gipuzkoan, eta landuko ditugu lehen aipatutako 4 disiplinez gain, literatura, antzerkia, kantugintza eta bertsolaritzaz gain, beste disiplina batzuk ere bai, denbora gehiago daukagulako, gonbidatu gehiago etorriko direlako, eta guri garrantzitsua iruditzen zaigulako ere bai, ematen du ez, arte disiplinak bakarka funtzionatzen dutela, baina disiplina artekotasuna netik bizi gara gehienok, edo horrela funtzionatzen dugu, edo nire buruak behintzat horrela funtzionatzen du. Orduan horri garrantzia ematea eta ez izatea. Gaur da antzerkiaren eguna, gaur da ez, egunero dira sormenaren egunak, eta joango gara jendea ezagutzen, disiplina diferentzatik datorrena, baina gero guk gurera eraman izango dugu, edo dena erakoa. Orduan, 5 egun izango dira, lehenengo egunen eta azkenengo egunen ez da gonbidaturik egongo, printzipioz, eta gero beste 3 egunetan etorriko dira, ez dakitzen badiren, 6 edo... Bai, dauzkagu alde batetik Geizka Sarasola etorriko da musikari gisa, dantzari batekin, hau berrikuntza bada eta oso pozik gaude, iduritzen zaigu importantea dela gorputzari ere espazio bat ematea sortzerako orduan, eta Martxel Rodriguez etorriko da dantzari gisa. Ondotik edukiko ditugu bertsolari lanetan Nerea Ibarzabal eta Anela Baka. Etorriko dira bertsolariak eta idazleak dira horrian. Hori da. Azkenean, disiplina anitzetan aritzen garelako Euskal Herriko sortzaileak Oianak Ungierran den bezala, orokorrian. Bertzaldetik Oier Zuniga etorriko da, antzerki mundutik, eta berarekin egoteko aukera edukiko dugu. Eta Bea Egizabal ere egonen da, hori da. Eta bera kontalari gisa gonbidatu dugu, eta uste dut,
zabala dela eskaintza, oso interesgarri izango dela haiek ematen digutena eta gozatzeko aukera edukiko dugula. Hau adinez, ez da 18-22 urte bitartekoentzat, uste dut 15 urtetik 22 urtera bitartekoentzat dela. Uste dut hemen bai zurnagoa garela adinarekin, ez dakit, baina bai plazak mugatuak direla, aterpetxeko kontuengatik, hau ez da doainik, hau, ez dakitzen bada, baina horrein du behar da, lolekua otorduak eta bar zeratzeko, eta izen ematea beranduago da, ez? Edo ja hasi da? Izen ematea zabalduko da hemendik gutxira, nik gomendatzen dizuet batek interesa balin badu Euskaltzaindiako webgunean sartzea eta bertan zehaztuta agertuko dira, ze egunetan zabalduko diren aurreinskripziorako datak eta informazio guztia. Beraz, hori, interesa izan ez gero, begiratu ezazue eta egia da sormen egonalditarako akaso bixiago ibili beharko direla, baina, espero dezagun interesa duen orok leku edukitzea eta aukera edukitzea halako artistekin eta halako esperientzia batekin gozatzeko. Eta gero, ostegunetan ez dugu esan, baina bai, eskatzen dela nolabaiteko konpromisoa edo 3 saio egingo direnez, 3 egunetan, 3 saioetara etortzeko konpromisoa eskatzen dela, baina ez garela ere oso zorrotzak horrekin eta batek ezin badu arrazoi dela medio egun baten etorri, etorreteke beste 2 saioetara, edo izen ematean bertan egongo da nik uste oharretarako tartea, eta bertan idatzeta edo aurrez abisatuta, eskertuko dugu aurreko abisua, baina ez da beste munduko ezer. Ze helburu ezberdin ditu sormen egonaldiak ostegunekin? Nik uste dut ezberdintasun nagusia dela zenbat denbora eskainiko diogun disiplina bakoitzari. Errango dugu ostegunak formatu kapsula txikitan emandako esperientzia dela eta bertsa asko zabalagoa. Errango nuke intimoagoa ere bai. Azkenean, 5 egun pasatzen dituzunean talde batekin, harremanak bertze modu batekoak dira, bertze afinitate bat sortzen da, ez? Izan daitekela, gero, ostegunetan pertsona bat ezagutu, eta, denak ez ditugu fletxazoak, ez, momentun batean, pertsonaren batekin, eta hori, baina egia da, sormen egonalditan, ni egon nintzelaik ganden urtean adibidez zitzaile lanetan ere, ez harreman politak eta gainera ez zitzaileen eta gure artea, ikasleen artean, ez dagoelako ezberdintasuna, ez adin aldetik, ez gustu aldetik, orduan, errango nuke laguntalde bat dela, elkartzen dena artearekin gozatzeko, baino kasu honetan guk daukagu koordinazio puntu hori, ez? Baina gu ere izango gara hartzaile eta ere gozatuko dugu sormen egonaldiekin. Orduan, ezberdintasuna errango nuke dela alde batetik hoi, zenbat irauten duen bakotxak, eta gero egia da, ostegunetan akaso ikusle bezala gehiago kokatu daiteke doana, eta sormen egonalditan akaso, errango nuke, ere bai badagola espazio gehiago hori ez, zuk hartu zure kuadernoa eta idazteko, edo bertze pertsona batzukin partekatzeko eta zerbait sortzeko, ostegunetan gehiago entzun, ariketaren batekin, astapena bezala litzateke eta bestea sakonagoa. Baina, ostegunak da mugatuagoa, ez? Azkenean, eta nik uste dut, orain dela urte batzuk bien hartzailea izan dakoa naiz, aurten izango naiz lehenengoz zitzailea, baina bestela bien hartzailea izan dakoa naiz, eta uste dut nabarmena dela hori, ez? Taldea, azkenean, 3 egun dauzkagu ostegunetan taldea sortzeko, edo zu talde horretan eroso sentitzeko ere, mugak handiagoak dira, baina uste dut helburua berez berdina dela. Bai aldatzen dela ere bai, ez Iruñean izateak ostegunei ematen die balio bat, Beizaman izateak ez daukana, edo beste balio diferente bat da, ez? Bai, egia da, ostegunak akaso gauden eirian eragiten duela zerbait gehiago, eta sormen egonaldia intimoagoa da. Hau da, gonbidatuak etortzen dira gure etxera, ez, errango dugu. Eta bertzean, saiatzen gara, hiri hortan ere minimoki eragiten, ez? Adibidez, gure kasuan, 2 saio barrenean eginen ditugu, baina azkena bertso saioa Iruñako alde zarretik barrena egin nahi dugu, presentzia hori ere eman nahi diogulako ahozkotasunari espazio itxi batetik kanpo, ez? Nola izan zen zuen lehenengo kontaktua sormen egonaldi baten? Nire kasuan hezitzaile bezala egon nintzen proiektu hauen baitan. Deitu ninduten
kontalarian nintzelako, eta, bueno, Mintzola Fundazioak ahozkotasuna jasotzen duenez, hartu zirelako, interesante izango zela, hainbat disiplinetako pertsonak parte hartzea, ez? Hau da, bertsolaritzak egia da, badaukala zentralizazio puntu bat Euskal Herrian, eta kaso beste disiplina batzuk ez daude hain ikusgai, eta orduan, nire kasuan kontalari bezala parte hartzeko, bileran parte hartzeko deitu ninduten, eta nik sinesten dut transmisioan, uste dut gazteekin harremana edukitzea eta hartu emana edukitzea ezinbertzekoa dela, eta orduan, hasiera batean, konbidatu bezala joateko deitu ninduten, eta nik esan, albalin bada, nik nahi egut programan parte hartu, proiektuan parte hartu, oso interesgarri iduritzen zait, eta hola ezagutu nun, eta oso ederra izan zen, eta niretako esperientzia ezin hobea, eta horregatik aurten ere ekin diogu lanari. Nire esperientzia oso bestelakoa da. Ni 14 urterekin joan nintzen lehenengoz ahots baten sormen egonaldira lehenengo edizio hartan. Gogoratzen dut ni bertson munduan sartutan emilen ordurako, eta lagun batek, hau dago, eta joango gara, eta aizpa bioki badaukandik eta bio joan ginen ara, oraindik berez 15-22 dago 14 genezka, baina utzi ziguten joaten, eta izan zen horrelako proba piloto moduko bat, ez zen izan igual gaur egun dena beste, baina nik oso oroitzapen polita dukat Sastarrainen zestoan bildu ginen orduko hartan, eta nik, guztiekin ez, baina oraindik jarraitzen dut harremana izaten horko pertsona batzuekin, eta igual ez oso harreman estua, baina igual mobilan gordeta ez dakit zein sormen egonaldea, hortik ezagututako jendea, eta gero jarraitu nuen joaten urtero orduan seinale ona. Eta nola izan da hartzaile izatetik hezitzaile izatera pasatzea? Egia esan, oraindik ez dakit, ez gara hasi oraindik lanean ez, baina momentuz arraroa ez, beste udalekuetan eta dibilia naiz, baina uste dut oso diferentea dela ere bai logika, baina printzipioz oso esperientzia positiboa izaten ari da, batez ere, dakarrelako pentsatzea ez, zer den interesgarria jendeari transmititzen lehen zen, baitu gonbidatu dira ze ondo, baina etzen nuen pentsatu behar zergatik gonbidatu zer, eta uste dut oso talde polita egin dugula, laron artean, bakoitza gara bere etxekoa eta bakoitza bere mundukoa, baina uste dut ondo funtzionatzen ari garela, eta badaukagula denok helburu komun bat, eta ari garela horretarako lanean, eta ni behintzat oso pozik nago gure taldearekin, eta baita lortu dugun gonbidatu taldearekin, ez da erraza izan, baina lortu dugu talde oso esanguratsua eta majoa, esango nuke. Hortaz oso gogotsu nago beste aldea probatzeko, egia da, Europan egon nintzen anarekin hizketan, berez adinez, oraindik hartzaile joateko moduko adinean gaude ez, orduan bai Amaiak esan duen bezala ez, badagoela nolabaiteko horizontaltasun bat, edo jarraitzen duzuzuk ardura bat izaten, baina ez da inondik ere begiralearen figura horrela oso zera. Orduan badaukat probatzeko gogoa ere, aber. Nola egin zenuten gonbidatuen hautaketa hori? Saiatzen gara kontutan hartzen zenbait irizpide ez. Hasteko saiatzen gara aniztasuna ematen probintzien arteko aukeraketari, saiatzen gara aukeratzen perfil bat interesgarria izan daitekena gazteekin konektatzeko, badaukana esperientzia bat mundu honetan eta ere bai sentsibilitate berezi bat euskal kultura eta euskal eragintzarekiko, ze hori da gure borroka, ez? Azkenean ez da Euskal Herrian bizi diren artistak, baizik eta Euskal Herrian eta euskaratik bizi diren artistak elkartzeko espazio bat. Gero ere importantea da aipatzea, bertze plaza bat gehiago dela artista guzti hauendako, ez? Eta plaza berriak sortzea ezinbertzekoa da artistak edukitzeko bizi hobe bat, zentzu askotan, ez? Naiz alderdi ekonomikoz bakarrik, baizik eta orduan eta
plaza gehiago eduki artistak, orduan eta solidoago izango delako gure mundua, eta baita hartzaileak ere presenteago egonen direlako, ez? Orduan, bueno, hartu ditugu kontu guzti horiek aintzat, bakoitzaren disiplina ere kontutan hartu dugu, eta gero azkenean, Euskal Herria oso txikia denez, horrek ere lagundu digu ikusten nola egin dezakegun orokorrean eskainiko dugun guztia, ze azkenean gure ideia da parte hartzen duenak parte hartzea saio guztietan, edukitzea sentsazio bat, ezagik, denbora hortan ezagutu duena egitan ederra izan dela eta egitan anitza, ez? Eta, bueno, aniztasun hortan lanean aritu gara eta poz-pozik gaude, egiarran. Bai, gainera pozik ez, oso zurruna zelako lehen, edo ni joaten nintzenean zen, egun bat kantagintza, egun bat literatura, egun bat antzerkia eta egun bat bertsolaritza. Eta orain, adibidez, Oiartzun niga aipatu zuren antzerkiti dator, baina bera ere ilustratzailea da, ez? Hortuan, bai jokatu nahi dugula horrekin, eta nik uste dut horretarako oso talde ona aukeratu dugula, orain guk ere egin beharko ditugu antzerkiak eta kontuak, eta hori ere beste zera bat izango da. Nola elkartu zinaten talde moduan? Gu. Zubiok eta beste bi. Ni lehengo urtetik nengon taldean, lehengo urtean parte hartu nuen bertze pertsona batzukin, Eider Perez, Ane Garzia eta bertze mutiko batekin, eta orduan Manexekin, barkatu, zaiten dortzen izena horrein txetorri zen, eta bera trikitilaria. Eta orduan, ni txundituta gelditu nintzen proiektuakin, eta nik oso argi nuen jarraitu nahi nuela. Haiekoa ezin izan dute segitu proiektuakin, bertze proiektu batzuk dituztelako burutan. Eta orduan nik pixkat planteatzen una zen, guazen ekartzera gure hezitzaile talderako ere perfil anitzetako jendea, baina niretako interesgarria zen, akaso, adibidez hori ez, aipatu duguna gorputzari edo musikalitateari bertze ikuspuntu batetik begiratzen dion norbait, eta akaso errango nuke Itziarrek betetzen duela paper hori. Nik ez behintzat. Eta adibidez, niretako oso importantea zen proiektua barrenetik ezagutzen duten jendea taldean edukitzeko aukera edukizkero, haiekin lan egitea. Eta, Aner eta Oiana oso gazteak dira, egia da, parte hartzen alko zuten adintartea haiendako ere egoki delako, baina iduritzen zait, hori da, ez, euskal mundua hain txikia da eta kultur mundua hain txikia da, azkenean destakatzen baduzu, aukera daukazula oso gaztetatik egoteko hemen eta han eta parte hartzeko, eta uste dut aportazio oso interesgarriak egin dizkiotela dagoeneko Euskal Herriko kultur komunitateari, eta orduan niretako oso interesgarria zen haiekin lan egitea, ze gure artean ez dugu kriston adintarteko diferentzia, baina badago salto generazional bat, azken aldian generazioak oso azkar pasatzen dira, batetik bertzera, eta orduan iduritzen zait, elkar elikatzeko kriston aukera, ez? Haiek badutelako seguraski pertzepzio bat errealitateanena haien bizipenetatik, guk bertze bat, ez direnak hain urruti, baina gauzatuzen bai ezberdin, eta ezkontzen direlaik, ez zein ongi, zein interesgarria, ez? Orduan, aberastasun hori lortzeko ideiakin. Egia da, nik, e-mail bat jaso nuela, Aner eta bioien aparte, baina Aner gidatzen nuen, Aner zuk ere bai ez bai. Eta gitzaren genuen, izango, norekin, jongo gara bilera ora, ez dakit nortzuk izango diren besteak, baina goratzen dut nintzela bera, nire betiko kontua. Eta ikusen nahi nantan da izan nuen, oso guai, eta sentsazio hori izan dut hasieratik, eta orduan, pozik aukera hau izan dugulako, eta gero egingo ditugu balorazioak, eta saiatuko gara hurrengotarako hobetzen ere bai, baina printzipioz nik uste txartu da, ez dago txartu duk esatea, baina ondo ari gara. Txuku! Zer espero duzu, nola jaso du publikoak ekimen hauek? Nola jaso ditu? Nik aipatuko nuke, eta uste dute realitate bat dela, eta akaso kultur, zinegotziak eta antolatzaileak egon beharko dire horren inguruan hausnartzen. Bertsolaritzak daukan lekua Euskal Herrian lortzen duelako bertzak bertzen gazten gana iristea.
Orduan, literaturak edo antzerkigintzak kasu askotan, haurtzaroan eramaten dizute gurasoek, antzerkiak ikustera, kontaketak ikustera, haur pila bat etortzen dira, batez ere 6 urtetik berakoak. Baina gero gertatzen da fenomeno bat, ez? Aurrek adin batetik gora ez dute ez irakurtzen, ez kultura kontsumitzen, oso tristea da gure panorama. Igual musika salbatzen da apur bat, baina... Eta musika zabaltzen den kasu hauetan ere, jakin nahiko nuke ze musika entzuten duten gaur egungo aurrek. Baina, hori bertze historia bat izin zen, ez? Orduan, errealitate honen baitan iduritzen zait bertsolaritzak lortzen duela espazio bat gazteendako bertso eskolen bitartez, udalekoen bitartez, eta hor badagoela komunitate bat, ez? Orduan, nahi duguna da pixkat komunitate hori zabaldu bertze errealitate batzutara eta bertze disiplina batzutara. Ze seguru gaude, beraien etxean badaudela pila bat pertsona Euskal Herrian, nahi dutenak antzerkigintzan aritu, nahi dituztenak haien testuak elkarbanatu, haien itzulpenak bertze batzu erakutsi, kantatu, dantzatu, berdinen arteko espazio batean eta diskoteketatik aparte, ez? Ze batzutan ematen du bakarrik gauzoiek egin daitezkela herriko bestetan eta diskoteketan, ez? Hortik aparte, ez? Eta pixkat sormenari leku emanez. Orduan, hori sortzeko helburuarekin gabiltza, ez? Eta uste dut, bidea hasi bertzik ez dugula egiten guk, eta ojala hauta gero bertze hainbertze ekintza sortzen badire Euskal Herrian. Bai, oraindik ez dakigu nolako erantzunari den jasotzen, oraindik izen ematea hasi berri dagoelako, baina ari gara hemen Iruñeko institutu baten egon gara gaur, aurreko astean unibertsitatera joan ginen ere bai, proiektua azaltzera, eta ez, lehen egon gara komentatzen, denak ez, baina baten batzuk identifikatzen dituzu ez, interesa izango dutenak, eta gaur ere pozgarria ezin da batzuk, ni igual joko naiz, haren batuko naiz, eta, ikusten duzu, jendeak ere gustora hartzen duela, eta gauza jakina da, hau ez dela mundu guztiarentzako, ez goaz, ez dakit, Osasunaren partidorako sarrerak zozketatzera, ez, gu sormena eskaintzen arduan badakigu, ez direla denak etorriko, baina, ikusi ditugun bizpairu horiek, ilusionatuta ikusi ditugun horiek etortzen baldin badira, gu horiek izan ginen, garai baten ez, eta orduan pozgarria da hori transmititu ahal izatea. Horrela amaitzeko, zergatik joan beharko ginateke bi ekimen hauetara? Zer aldatuko luke gure pertsonan? Igual aldatu ezerrez, baina bai emango duela, edo asmoa da ez, sortzea sare bat, eta niretzat sarea izatea oso garrantzitsua da sortzen jarraitu ahal izateko. Ze askotan esaten da artistaren lana edo sortzailearen lana oso karkakoa dela eta ados nago gauza batzuetan, baina ezinbestekoa da sarea izatea, zure bakarkako lanak komentatzeko, zabaltzeko, horrekoan Amaia eta Bekon ginen ere bai. Onkezea irakurtzen ditugun liburuak komentatzeko sare bat izatea, ez? Eta, igual hori emango dizu, edo, ostegunen kasuan, igual, horretarako pausu batzuk emateko bidea, ez? Gainera, Iruñan egingo dugu, eta Iruña inguruko jendea bilduko da, domen ikasten duena, edo dena delako arduan, ja gero, hortik aurrera ere modu organiko batean sortzen dira sareak, ez? Baina, aitzakia izatea, edo abia puntu bat izatea, oso beharrezkoa da. Eta nik aipatzeko azkeneko kontu jar bat, balin badago pertsonan bat pentsatzen, ze interesgarrie, baino nien naiz ganbar, zen nien naiz artista, edo nik idazten dut baino kakazar bat da, edo idazten dut baino euskaraz batzutan trabatzen naiz orduan ez da niretako espazioa, zuretako espazioa da hau. Hoi dena sentitzen bali baduzu edo pentsatzen baduzu, eta sentitzen bazara munduko idazle honena ere zuretako espazio bat da hau. Ez baino... Baina gehiago beste. Bertzenago gehiago igual, bai, egia da. Batez ere ze, hau nitzetan hoi ez, artista unitzen atzean egoten dire inseguritatea unitz, eta batzutan sentitzen dugu, badagola jende asko zobea edo asko zere proago eta igual gure espazioa ez dela, bai, zure espazioa da, eta ez hauzu sortzen ere eta bakarrik zalea balin bazara zoragarri ze euskal kulturak nire ustez eta estenatokiak ez ziren beteko ez balin badire pareko aulkiak betetzen ez. Orduan, zalea balin bazara bakarrik eta nahi bauzu bakarrik etorri euskal gazteen testuak entzutera ere, perfecto. Bai, ez dugu inor derrigortuko sortzera, ez. Ojala, alko bageru hori egin, baina ez dugu egingo.
Hortaz, oso zabala izango da espazioa, bakoitzaren mugetara, saiatuko gara bakoitzaren mugak apurra gurutzatzen ez, beti komeni delako sorkuntzan ari garenean hori egiten, baina ez dugu inor derrigortuko, ez dago azterketarik, dena da Goza. arratsalde pasa politu bat. Mi esker Amaia eta Oiana, plazer bat izan da eta disfrutatu asko. Eskerrik asko. Esperientzia hauetan eta plazer bat da euskara horrela sustatzea. Bertze bat arte, eskerrik asko. Mi esker. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.